stop the fucking move, never stop until the break. Gabon, ongi etorriak gurean gaur albistegira. EAJ eta Ezkerra Abertzalearen arteko liskarrek beste puntu bat ezagutu dute gaur, izan ere Gipuzkoako buru batzarrek Donostian duen egoitzak margoketak jaso ostean, ikusi berri duzuen bideo horretan Ernaik aldarrikatu dituenak, Jaurlaritzak erasoa gaitzestea eskatu dio sorturi, eta Arkaitz Rodriguezen esanetan aldiz auzia neurri gabe gaindimensionatzen ari da. Horrekin batera, azken orduko berri bat daukagu, izan ere Gipuzkoako fiskaltzak diligentziak ireki ditu Euskalduna naiz eta zu saioarengatik. Iturburua sub sindikatu polizialak jarritako salaketa da. Gaur goizean bertan gainera ezagutu du Euskal Aktoren Batasunak aktoren aurkako erasoak salatu dituela. Sindikatuak kezkatuta azaldu da aktore batzuek pairatutako boikot eskaerengatik eta sarean sufritutako difamazioarengatik. Hauek eta beste hainbat gure lerroburuetan. Igandean egindako galdeketen arrastuari segida emanez, gure eskudagok datorren ekainaren 10ean Bilbon burutzekoa den mobilizazio nazionala aurkeztuko du. Bertan herritarren ituna delakoa aurkeztuko du 2019an hiriburuetan erabakitzeko eskubidea gauzatzea helburu. Atzo Gipuzkoako hainbat herritan izandako mobilizazioen ondoren, gaur gurasos plataformak erraustegia gelditzeko Norvegiara joko duela iragarri du. Frantziar estatuan bestalde Manuel Valsek alderdi sozialista utzi eta hurrengo presidente izango den Emmanuel Macronen En Marche mugimenduarekin bat egin du. Kiroletan, Bob Jürgens Luxemburgoarra da Italiako giroko lider berria, mendiko lehen etaparen ostean, endako gailurrean Jan Polak esloveniarrak etapa irabazi du, eta onenei dagokionez, Mikel Landak azken kilometrotan matxura pairatu arren, sailkapeneko beste favorito guztiekin ailegatzea lortu du, eta ondorioz arabarra 9. postuan dagoia da. Hasieran aipatu bezala, Euskal Aktoren Batasunak artistek azkenaldian jasondako erasoak salatu ditu, Itziar Ituño eta Miren Gaztañegaren kasuak dira azken asteetan emandako sonatuenak, eta Euskal Herriko, Kataluniako, Galizako eta Espainiako hainbat artista elkarteek ere atxikimendua eskaini dute. Esan da bezala, EAJ eta Ezkerra Abertzalearen arteko liskarrak eta tentsioak gora egin du azken egunetan. Jeltzaleek Alderdi Popularrarekin 2017ko Espainiar aurrekontuak onartu ondoren, hainbat izan dira sortutik egindako kritikak. Gaurkoak ikamikak pasarte berri bat ezagutu du, izan ere sarean zabaldutako bideo baten ostean. Gipuzkoa buru batzarrek Donostian duen egoitzan egindako margoketak ikusi ahal izan ditugu, horrekin batera Ernaik sinetutako pankarta batetan alderdi jeltzalea mafiosotzat jotzen zuten, eta gertakari honek hautsak arrotu ditu, EAJak kritika ugari leporatu dizkio sorturi, alderdi jeltzalearen hitzetan, sortuk eta bere gazteek Euskal Alderdi Jeltzalearen egoitzari egindako eraso hori kalifikatu beharko lukela eta jendartearen aurrean balorazio publiko bat eskaini beharko luke. Bide beretik mintzatu da Josu Erkoreka, Eusko Jaurlaritzako bozeramailea. Ekintza horiek goitik eta bera modu gardenean gaitzetsi behar dira, ez daukate benetan lekurik gizarte demokratiko batean, Euskal gizartean are gutxiago, denok uste genuenean, garai batean izan ziren ezinikusiak gaindituzat eman behar ditugula, beraz, horiek gaitzetsi beharra dago, eta, bueno, kontu errazoiak eskatu behar zaizkio, kontu errazoiak eman behar dituen orori, ezta? Beti ere, kontuan izanik, iraganeko kontuak direla horiek, eta gerora begira horrelako egitateak ez daukatela esparrurik elkarbizitza eredu batean.
Honen aurrean, sorturen aburuz, bi alderdiek elkarren artean izan beharreko konfrontazioa demokratikoa izan behar du. Horrekin batera, Radio Euskadin izandako elkarrizketan, gertakari eremandako garrantzia neurriz kanpokoa dela adierazi du Arkaitz Rodriguezek. Sortuko bozeramailearen hizketan, pintaketa batzuk eta zaborra jaurtitzea besterik ez dela izan azken batetan, baina atentatu baten maila eman zaiola. Bueno, esango genuken lehen gauza da, eskandalo bat iruditzen zaigula halako gertaera horiek, ez, erasotzat edo utxesko atentatutzat hartzea, ez? Iruditzen zaigu era bat desproportzionatua dela, ez? Hori esan da, esangabedoa ere, horrek azken batean erakusten dula, bueno, badirela sektoreak, ez? Badira herritar sektoreak, bueno, oso haserre direnak, ez? Erraustegiaren nolabait eraikuntza hori dela eta, baina edonola ere, bai, usatuko litzaiguke esatea, sortuk pentsatzen duela EAJ-arekiko, PNV-arekiko nolabait konfrontazioa, konfrontazio dialektikoaren parametroetan eman behar dela. Espainiako gobernuak Eusko Legebiltzarrak onartutako biktima polizialen legeari elegitea jarriko diola jakin dugu gaur. Josu Erkorekak gaia izpide izan du gaurko bere agerraldian. Ez, bueno, zaila da. Erabakia hartuta dago ja, ministroen kontseiluan joan den ostiralean hartu zuen erabakia, eta hortik aurrera beste ministro kontseilurik egiten ezpada, egun hauetan hartutako erabaki hori atzera botateko, eta ez dut uste horretarako gogorik edo asmorik dagoenik, errekursua seguruenik planteatu egingo da. Baina esan bezala, EPEA datorren ostegunean, hilaren 10ean agortzen da, eta ordura arte, ba, ez dugu zehaztasunez jakingo, zenolako terminoetan planteatzen den elegite hori. Nola nahi ere, egun horretan ere oraindik zuzenean ez dugu jakingo. Egun horretan agortzen da EPEA eta gobernu zentralak planteatuko du bere errekursoa, baina gero auzitegiak, konstituzio auzitegiak ohi duen moduan, aste pare bat edo hiru aste edo itxaingo du harik eta beste parteari aurkeztutako rekursuaren berri eman arte eta alegazioak egiteko aukera edo epea eman arte. Honekin batera, aipatzea Nafarroako polizien foru legeari buruzko eztabaida uda osterako utzi dutela. Bestalde, Euskal Herria Bilduk elkarretaratzea egin du Brasilek Bilbon duen kontsulatuaren aurrean. Bertan, Joseba Bizan, Potxolin bezala ezaguna den basauriarraren askatasuna eskatu du koalizioak. Bizan ez espainiaratzeko eskaera egin du koalizio independentistak. Asteburuan Brasilen atxilotu zuten Bizanek eta bertan bizimodu normala egiten zuela azpimarratu du EH Bilduko legebiltzarkidea den Julen Arzuaga. Horrekin batera, etaren armagabetzearen ostean izandako lehen atxiloketa dela ohartarazi du eta egoera oso larritzat jo du. Espainia egin du egoeraren erantzule, hango presidente Mariano Rajoy Brasilera egindako bidaia baten ostean atzeman baitute Bizan bera. 1981ean Joseba Bizan exiliatu behar izan zen, bere kontra beste batzuk torturapean emandako adierazpen batzuk egonda, eta bera ere atxilotua eta torturatua izateko arriskoaren aurrean exiliatu behar izan zen, lehenago Ipar Euskal Herrian, gero Brasilen, eta zehose frogatzen bada, 1981tik aurrera da, Joseba Bizan saiatu dela bere bizitza regularizatzen, bere bizitza berriro osatzen, berriro eraikitzen, normalizatzen, bere alabarekin, bere emaztearekin, eta berak daukan lanarekin, hezkuntzan lan egiten baitu. 2013an atxilotua izan zen Brasilen, dokumentazio faltsua edukitzeagatik, horrengatik ipinitako zigorra kumplitu zuen, komunitatearen aldeko lana, asilo politikoa eskatu zuen eta askatasunean jarri zuten, horretarako neurri kautelar batzuk ipinita, Brasileko gobernuaren kontrolpean, eta esan behar da, bat, zintzoki bete dituela neurri guzti horiek. Hau gertatuta, orain dela gutxi jakin dugunez, Mariano Rajoy egon da Brasilen, eta bizita horren ondorioz Joseba Bizan atxilotua izan da. Eta horren inguruan, gertakari horren inguruan, bi balorazio egin nahi ditugu. Lehenik eta behin, Espainiar gobernuari begira balorazio bat, etaren armagabetzea gertatu eta gutxira, hau
lehenengo atxilotua, lehenengo atxiloketa izan da, eta hau oso larria iruditzen zaigu, izan ere, pentsatzen dugulako Espainiar Estatua egoera berri honi errepresaliekin erantzuten diola. Gizarteak bakea eskatzen duenean, Espainiar Estatuak errepresalekin erantzuten du. Gizarteak normalizazio politikoa eskatzen duenean, Espainiar Estatua normalizazioaren etzai bezala agertzen da berriro ere. Bigarren adierazpena egin nahi diogu Brasileko gobernuari, esateko ez jausteko errepresalien estrategia honetan, ez jausteko Espainiar Estatuaren gulpil zoro honetan, eta bilakatu dadila bakearen normalizazio politikoaren aldeko agente bat. Eta zentzu horretan eskatzen dioguna zehazki Brasileko gobernuari da, Joseba Bizanen askatasuna bermatu desan eta bere bizitza normalizatzeko eta erregulatzeko baldintzak sortu ditzala. Hoxe bera eskatuko diogu konsulari orain egingo dugun bilera honetan. Igandean egindako 52 herri galdeketek utzitako zapare gozoaren ondoren gure esku dagoren jardunak ez du etenik. Horiek horrela bihar datorren ekainaren 10ean Bilbon egitekoa den mobilizazio nazionala aurkeztuko dute. Bertan herritarron ituna bezala izandatu duten hitzarmen soziala jendarteratuko dute eta euren epe ertaineko erronka nagusia 2019an hiriburuetan herri galdeketak antolatzea izango da. Dagoeneko 146.000 dira 2014 geroztik egindako herri galdeketetan parte hartu duten herritarrak. Iragan den igandean orain arteko olaturik handiena sortu 62.000 pertsonen parte hartzea medio. Urrengo hitzordua ekainaren 18an izango da Nafarroako 24 herritan egitekoak diren kontsultekin. Pantailan orain arteko datuak izan dituzue. Gai sozialei dagokionez, atzo Gipuzkoako hainbat udalerrietan Errauskailuaren aurka izandako mobilizazioen ondoren, gaur Gurasos plataformak agerraldia eskaini du Donostian. Bertan, Jose Mari Izeta bozeramaileak eta Joseba Belaustegi abokatuak azaldutakoaren arabera, Gurasosek Norvegiara joko du Erraustegiaren finantzaketa geldiarazteko. Meridian Inbertsio taldeak Eskandinaviako pentsio funtzetatik ateratako diruarekin finantzatuko du Gipuzkoako erraustegi plantearen hasiera. Eta gurasosek inbertsio horren arrisku faktorez ohartarazi nahi dio taldeari eta laguntza eskatuko dio Norvegiako familiei. Bizkaian, bestalde, Berriotxoak plataformak Barakaldoko udalak aplikatutako murrizketak salatu ditu Ezkerraldeko herrian egindako hileta metaforiko batekin. Eskeletoz eta ehorlez jantzita, Barakaldoko udalak babes sozialetarako larrialdietako laguntzetan egindako murrizketak salatu dituzte. Honek, pobrezia eta bazterketa soziala handitzen duela azpimarratuz. Nafarroan lan alorrari dagokionez, Kaiaba multinazionalak Orkoienen duen egoitzako langileen 42% kaleratu nahi du. Diario de Noticias egunkariak azaldutakoaren arabera, orotara 100 dira kaleratzeko arriskuan dauden beharginak, tailerreko 70 eta bulegoetako beste 30. Bihar batzartuko dira sindikatuak arduradunekin eta ez dute baztertzen greba mugagabea martxan abiaraztea. Nazio artean, Manuel Valls, Frantziako lehen ministro ohia dugu izpide izan ere, gaur jakinarazi duenaren arabera, alderdi sozialista utzi eta hauteskundeak irabazi berri dituen Emmanuel Macronen En Marche mugimendura batuko da boza legeietan parte hartzeko. Urrengo egunetan, alderdi sozialista eta republikarreko kide gehiagok bide bera hartzea espero da. RTL irratian emandako elkarrizketan, PSF hilda dagoela azpimarratu du Valsek. Katalunian, Espainiako fiskaltzak kereia prestatzen ari da erreferendumerako hautsontzien lizitazioaren kontra.
Kataluniako Generalitateko egunkari ofizialak argitaratu du eskaintza zabaltzeko akordioa 8.000 hautesontzi egiteko, enpresek 15 egun izango dituzte proposamenak aurkezteko eta esan da bezala gobernuaren helburua konsulta egitea da eta horren aurrean Espainiako fiskaltzak helegitea aurkeztu du. Kataluniako egoerak berak Espainiar estatuko politika egintzaren etorkizuna markatuko du hurrengo hilabetetan. Azken asteetan aldiz korruzioak ere zeresan handia eman du. Horiek horrela gaur ezagutu dugu zizen azken inkesta. Bertan, Alderdi Popularrak behera egin arren, hauteskundeak irabazten jarraituko luke. Ondoren enpate tekniko batetan murgilduta, PSOE eta Unidos Podemos egongo liratezke, sozialistek bigarren postua berreskuratuz. Eta igorerik nabarmena, Ciudadanosek izango luke. Katalunian ERC-ek ia puntu bateko aldea izango luke Partit Demokrat Katalarekiko, eta Euskal Herrian EAJ eta EH Bilduren arteko berdinketa egongo litzateke, biek ala biek 1,1%-eko portzentaia izango bailukete. Kiroletan, Bob Jungels da Italiako giroko lider berria. Ennako gailurrean amaitutako etapan, ediziontako lehendabiziko etapan, mendiko etapan, barkatu, eguneko irabazlea Jan Polank esloveniarra izan da, eta sailkapen nagusiak favorito guztiak dagoeneko lehen postuetan kokatu dira. Euren artean, Mikel Landa arabarrak matxura izan du azken kilometroetan, baina hala ere indartsuenekin ailegatzea lortu du. Txirrindularitzaekin jarraituz, Mikel Landaren taldekia den Chris Froomek zarean zabaldutakoaren arabera, auto batek nahita harrapatu du Frantziako Turreko irabazlea. Kenian jaietako karreristak ez du zaurririk pairatu, baina bizikleta erabat txikituta geratu da, hortxe Twitter sare sozialean jarritako mezua eta bertan nabarmen ikusi liteke bizikletak pairatutako ondorioak. Futbolari dagokionez, Osasuna dugu izpide, izan ere, zuzendaritza batzordeko kide den Juan Ramon Lafonek klubak egin behar dituen hauteskundetara aurkeztuko dela iragarri baitu. Bestalde, itxura guztien arabera, Braulio Vázquez izango da gorritxoen kirol zuzendari berria. Egun, Valladoliden ari da lanean eta eskarmentu handiko profesionala da, aurretik Valentzia bezalako taldeetan aritu baita. Euskal aktoren batasunak informatiboaren hasieran aipatu du moduan, Euskal artistek azkenaldian jasandako erasoak salatu ditu gaur kaleratutako ohar baten bidez. Esan da bezala, azken asteetan Euskal Herriko aktoreek sare sozialetan jasan dituzten difamazio adierazpenak eta boikoterako deiak salatu ditu Euskal aktoren batasunak. Itziar, Ituño eta Miren Gaztañagaren kasuak dira aipagarrienak. Eta informatiboaren hasieran aipatu moduan azken orduko berri bat daukagu, izan ere Gipuzkoako fiskaltzak diligentziak ireki bai ditu Euskalduna naiz eta zu saioaren arabera, eta bertan Miren Gaztañaga aktoreak parte hartzen baitu, eta fiskaltzaren neurri honen iturburua SUP sindikatu polizialaren salaketa bat da. Eta Miren Gaztañaga aipatuta, berak aurkeztu zuen iraganden asteburuan Bilbon burututako arrapazan lehiateketako junior eta senior finala. 12. edizio honetan 242 gaztek eta 73 taldek hartu dute parte. Junior modalitatean 158 gaztetxok eta 42 taldek. Eta senior modalitatean 74 gaztek eta 31 taldek. Kategoria bakoitzean 10 talde izan dira finalera heldu direnak eta junior mailako finalean 11 telebista ere bertan izan zen. Karrekin egin dugu bizitako idea. Zugandik jaso dut nik hau eguna izena. Bion arte. Arrapazank da oindala 12 urte Bilbon antolatzen den talentu lehiaketa bat, bueno, hasieratik ez da izan talentu lehiaketa bat, baina gaur egun bere 12. urte urrenean, ba bueno, da urtarrilean hasten den proiektu bat da. Urtarrilean eskoletara joaten gara eta gaztei azaldu hori diegu, ba bitu hau da arrapazank, bestea o dantzatzeko aukera daukazue, antzerkia, sariak egongo dira. Da bueno, eurek izena ematen dute, ondoren entseguak ukitze dituzte irakasle profesionalekin, entseguak egin ostean castingak egite dituzte Bilborroken bertan, eta castingetan aukeratutako 10 talderik onenak, 20 talderik onenak, 10 juniorren eta 10 seniorren,
ba, bertan gaur eukiko ditugu arrapasankeko finalean, nahiz eta finaletik kanpo geratu direnak, ere, ba, eurek eukiko dute oparitxo bat, eta izango da, ekainaren bostean, tailer berezi bat eukiko dutela, ba, epaileekin, eta badena ez amaitzeko horretan. Zan da, urterik urte handitzen joan den lehiaketa bat, bai partaiden kopuroa kontuan hartuta, baita be, maia, dagoen maia kontuan hartuta, ez? Egon gara, hiru epaime maiak egon gara oroitzen, zelakoa zane arrapasan kondala lau bost urte, neu hasi nintzen den zera hontan, eta kriston aldaketa egon da, gero eta partaide kopuro handiagoa, eta kriston maia egon da, eta horrek zailtzen dau, geure beharra pilo-pilo bat, ez? Ba, pasaden urtea presentatu ginen, eta kristo emozioa eraman genuen, eta aurten berriz presentatu gara, eta ez genuen, espero, zegoen nivel oso altua, eta... Ikaragarri esan da. Ez geroen espero, baina, oza, ez geroen espero eta, uff. Bat, bi eta iru, Ibai Alonso! Ba, nik arrapasan ezagutu nuen orain dela lau urte, hau da nire laugarren urtea, hona etortean. Eta ez dakizatik izan zen, uste dut izan zela neska bat, ez dakit itxaso, etorri zela eskolara, arrapasan kengen gurean abesten, oza, kontatzen, eta ni etorri nintzen arrapasankera esan ez, etorriko naz, ondo pasatera, eta ez. Eta ez izan zen, bigarrenean ez, hirugarrenean ez, eta laugarrenean sorte handiarekin, ze oso nivel handia gonda, eraman egin dut. Ba, egia esan, ez dakit non hor egongo dan pentsatzen, baina pentsatzen basagoz edo basagoz epenetan, etorri. Ez bakarrik irabazte gaitik, edo premio gaitik, edo dana dalako gaitik, baizik eta biziko duzun esperientzia eta esagutuko dituzuen pertsonak, nien laguniko beren amen esagutu nuen, eta dia de hoi hemen dago, eta ezek esperientzia oso polita da, eta benetan, animatzen zaituzten pio bat, benetan. Hortxe arrapasankele lehiaketako irabazleak etorkizunean musika munduan aritu nahiko luketenak eta oholtza gainean benetan eskarmentu handia dutenak pielete taldekoa dira. Gogoratu 10 urteko etenaldiaren ondoren iraganden ostiralean berriro eta ularatu egin zirela Bilboko kafe antzokian eta mungiarrek aretoa leporaino betetzeaz gain dardarka eta dantzan jarri zutela euren doinu gogorrekin, bere klasiko eta repertorio osoa mai gaineratu zuten Rafa Ruedak eta bere mutilek, eta aipatu bezala bira mugatua egingo dute, lehendabiziko hitzordua Bilboko kafe antzokian izan zuten, eta hurrengoa ostiral honetan Tolosan. Gure partetik besterik ez, mila esker gurean gaur albistegia jarraitzeagatik, bai telebista bidez zein streaming bidez, Gabon pasa eta bihar ere, bertan izango gaituzu hemen 11 telebistan. Pieleteren doinuekin lagatuko zaituztegu. Mi esker, Gabon!
bat ezako ezaguna. Unen azak azuan ezen biztidana. Mediko tozaren lehuzen botorion fein jarrita maiki bat nagoen. Ezinten maituzte botorion empean. Hondo eta txabaren patruien posatuz. Baina botoria horpen erdin ezain pronto. Ez hori gertzene! Hirin da jainkoa! Hirin da jainkoa!